Kaixo lagunak, ongi etorriak izan zaitezte guztiok kazetaguneak YouTubeen duen gure kanalera. Nire izena Eneko da, kazetaguneko langilea eta gaur zuokaz, urrengo ordu erdian solasaldi interesgarri bat izango dugu. Beraz, ongi etorriak izan zaitezte kazetaguneak zuzenean duen YouTubeko kanalera. Gogoratu, kazetagunearen erronka berrien artean zuzeneko hitzaldiak eskuragai dauzkazuela. Beraz, eskerrik asko ikusten gaitu zuen orori eta gogoratu. Pasa zaitezte geure kazetagunetatik zeuen erretatik edota YouTubeen pantailan ikusten duzuen moduan eskuragai dauzkazue. Gaur emango dugun hitzaldiak eta orain arte emandako hitzaldi guztiak. Gogoratu baita ere, YouTubeen ez ezik, sare sozial askotan gaituzuela ikusgai. Facebook, Twitter, Instagramen bebai, eta nahi izan ezkero, badekogu bebai, teknologia berrien inguruan aritzen den blog interesgarri bat, hor dekozue linka, eta baita ere kazetagunearen web horria. Bertan izan ere, kazetagunearen inguruen daukazue informazioa eskuragai. Beraz, esanak esan, eta hasierako presentazioa egin eta gero, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari. Ea interesgarri ikusten duzuen izan ere, gaurko gaia, familia askotan pil-pilean dagoen gaia baita. Ta zein da gaurko gaia, galdetuko diozue zeuen buruei, nerabeak eta haien lehen gailua. Hau da, nerabeak eta euren lehen telefono mugikorra hain zuzen ere. Gauza da, pertsona askok eta askok, gehienbat aitak eta amek ez dakitela, euren semei mugikorra noiz erosi. 10, 12, 13 urte eta izan ere gai horrek asko kezkatu egiten ditu. Gaurkoan urrengo ordu erdiko solasaldian nerabeak eta haien lehen gailua. Hori izango da gure abia puntua. Baina hasi baino lehen, pizkat ez dakitolako, pizkat kontestualizatu ahal izateko gogoratu. Teknologia. Teknologia badekogu leku guztietatik dekogu teknologia. Izan ere, teknologia heldu egin da, baina heldu egin da hemen geratzeko. Eta gauza da, gogoko ala ez gogoko izan, berarekin bizirau behar dugula. Berarekin ikasi, bai geuk ikasi, hau da, gurasoek ikasi barko dute, baina baita ere euren seme alabek. Azken finean gauza ez da gurasoak alde batetik doazela eta seme alabak beste batetik ez. Bien arteko oreka topatu behar da gaur egungo teknologia dala eta. Beraz, hortxe dago gakoa, hau da. Oreka bilatu behar da teknologia, guraso eta seme alaben artean. Eta azken finean, nerabeak eta haien lehen gailua, lehen mugikorra, 9, 11, 12, 16 urte. Azkenean, adostasun bat lortzea zaila da. Hau da, olako ezitzaile askok eta asko diote 9, bestek 11, 12, 16. Azken finean, momentuz ez da adostasun finko batera heldu. Hala ere, gaurkoan adostasun horretara heltzeko olako parametro eta ideia batzuk ikuskatuko ditugu. Izan ere gogoratu, nerabe guztiak ez dira berdinak, hau da, pertsona desberdinak direz eta bakoitzak heldutasun maila bat deko. Horregatik ez gara beti ere adostasun batera heltzen, izan ere,
bederatzi urte dauzkaten mutil guztiak ez baitira berdinak. Eta izan ere nerabe batentzat adinaren arabera beti ere bere lehen gailua, bere lehen mugikorra gauza berezia izaten da. Izan ere lehen gailu horrek askatasuna emango dio, internetera sartzeko aukera, bere lagunekin hartu emonean hasteko, eta baita ere YouTubeen bideoak ikusteko edo sare sozialetan murgiltzeko. Gauza asko dauz hor sartuta. Berez ere gaurkoan guzti hori buruz hitz egingo dugu. Eta hasteko, betiko moduan ere estadistika batzuk emango dizkizuet. Holako datuak beti ere mundu honetan pizkat murgiltzeko. Begira, INEk, hau da, Espainiako etxeetan informazioa bilatu eta gero, begira, Espainia mailan, Estatu Espainol mailan, 10 eta 15 urte bitartetik beherako 76%koek sakeleko telefonoa dute, hau da, 10 eta 15 urtetik bera 76%, eta 13 urtetatik gora, hau da, 13tik gora 84% badekote. Azkenean, zenbaki eta zifra altuak dira. Hala ere, estadistikek diote, zifra hauek gero eta gorago doazela. Hau da, gero eta neskamutil gehiagok mugikorra daukatela. Hala ere, aurrerago, argiago ikusiko duzue. Izan ere, kontutan ere, izan behar dugu, hau da, zeintzuk dira nerabezaroko urratsak. Normalean, 3 izaten dira, hau da, 10 eta 13 urte bitartekoak, hau da, hasiera, gero, nerabezaro erdia, 14 eta 17 urte bitartekoak, eta nerabezaro berantiarra, hau da, 17 urtetatik gora eta aurrera. Hau da, azken finean, familia bakoitza mundu bat da, zeuen familian, kontutan hartu izan behar duzuna zera da, zeuen seme-alaben adina, eta adinaz apartea da 13, 14, 15, nerabezaro bakoitzaren heldutasun maila. Hau da, izan ere, naiz eta adin berbera izan, pertsona bakoitzaren heldutasun maila desberdina bai da. Beraz, hasteko datu hori ere kontutan hartu behar daukate zenideek. Gero, UNICEFek datuek diotenez, zein da olako bataz besteko adin orokorra? 11 urte. Gutxi gora bera, datuek diote 11 urte direzela telefono mugir bat izateko adina. Datuek hala diote, gero, pertsonak desberdinak dira, familiak desberdinak dira, baina kontutan hartu hori. Olako zifra borobil bat eman behar badizuet, 11 urte direla. Hori bainez, 11 urte, gogoratu zenbaki hori. Eta datu gehiagoetan murgiltzen bagara, begira, 10 urtetatik behera, zenbat dekote telefono mugikorra? 122. 11 urterekin momentuz, 38, baina begiratu, 11 urtetatik 12 urtetara pasata gero, 163 baino gehiago. 13 urterekin, 184. 14 urterekin, 182. Eta 15 urterekin, 183 eta hortik gora. Dena den, lehen esan dizuedan modua, datu hori, hau da, 100 hori, hilabeteak urteak pasala gero eta gorago doa. Horrek zer esan nahi du? Gero eta gazteago izan, mugikorra lehenago daukatela nerabeek. Beraz, hortxe dauzkazue olako datu batzuk, pizkat olako ideia orokor bat hartu dezazuen. Eta
dena den gauza da, guraso moduan beti ere galdera bat egin behar duzu. Hau da, prest dago nire seme alaba mugikorra izateko? Hau da, zeuek ere, zeuen seme alabetan, zeuen seme alabak ezagutuko dituzue, eta orduan, buruari bueltak emon eta bapatean dinozu, nire seme alaba arduratsua alda? Arauak eta mugak errespetatzen alditu? Berataz fidatzen alzara? Gurasoen gure kontrola onartzen aldau? Eta partekatu egiten dau ikusten duena, hau da, aplikazioak instalatu, Facebook, Twitter, sare sozialak, hau da, mugikorra erosi baino lehen, olako galderak egin behar dizkizuete zeuen buruei. Mugikorra erosi baino lehen. Beraz, gogoratu horko galderak. Eta hori egin eta gero, galdera gehiago, hau da, zeuek guraso moduan gauza asko planteatu behar dituz, hau da, mugikorra zergaitik behar du? Hau da, mugikorra izateak benetan lagunduko du nire seme alaba eguneroko bizitzan? Zure seme alaba nahiko arduratsu alda smartphone bat zaintzeko? Hau da, erosi eta hurrengo egunean bertan beraz apurtzeko? Zein da zure seme alabak teknologia berrien aurrean duen heldutasun maila? Hau da, adina ondo dau, 10, 11, 12, 13, baina beti ere heldutasun maila kontutan izan behar duzue. Hau oso garrantzitsua baita. Eta bukatzeko, prestatuta sentitzen alzara guraso gisa zure seme alabek telefono mugikorra edukitzeko? Gogoratu bai, zure seme alabak telefono mugikorra izango duela, baina zu, ama edo aita gisa ere erantzunkizun bat izango duzula eta lagundu egin beharko duzula, hori mugikorraren erabilean edo behintzat kontrol bat eroan beharko duzu. Beraz, buruari bueltak eman behar dizkiozue, mugikorra erosi baino lehen. Beti ere adina eta gogoratu, heldutasun maila kontutan hartu. Eta, klaro, imaginatu hori telefono mugikorra erosi duzula, teknologia, hori gauza da telefono mugikorra erosi eta gero, teknologia guzti honek dakartzan abantailak izango dituzula eskuragai. Hau dela eta hurrengo minutuetan teknologia berriek eta mugikor horrek eskainiko dizkizuen abantailen inguruan hitz egingo dugu. Izan ere asko bai dira eta oso garrantzitsuak. Erraztasuna harremanetan jartzeko, kaleko lagunekin edo ikaskideekin. Hau da, azkenean mugikorra ikasgelan, ikastolan, eskolan erabiliko dute, baina beti ere kaleko lagunekin. Gizarte edapena. Hau da, pertsona gehiagorekin harremanetan jarriko dira. Hau da, ez bakarrik ikasgelakoekin, baizik eta beste herrialde edo beste probintzia edo hirietan dituzten lagunekin harremanetan jartzeko erraztasun handiago izango dute. Internet erabiltzeko aukera. Ikasteko, baina baita ere aisiarako. Eta baita ere tresna gehiago eskuragai izango dituzte. Hau da, informazioa interneten bilatu, entrenamendu fisikoak, musika entzuteko aukera, danatarik izango dute eskuragai. Izan ere beraz, abantailak asko izango dira. Desabantailak bebai, baina hauek geroago ikusiko ditugu. Mugikorraren erabileren ondorio positiboak beraz, besteekiko komunikazioa. Informazio iturri ugari, albiste, kirol, museo, arte, danatarik eskuragai, danatarik eskuan izango dute. Liburuak, edukiak, dana bebai, berautopatzeko aukera izango dute.
moda dagoen eta musikarako sarbide erreza eta zuzena. Argazkiak aterateko aukera, toki berriak ezagutu, naiz eta tokiraian mugikorretik tokia ikasteko aukera izango dute. Kultura eskuratu, museo, arte, danatarik, dana mugikorrean bertan. Adimen eta aisialdi jokoak, aplikazio asko eta asko dela medio, eta baita ere, besteekiko eta besteekin egingo duten elkarlana eta kolaborazioa, dana mugikorra erabiliz. Beraz, gogoratu bebai, ondorio positiboak beti ere erabilpen zuzen ematen badiogu mugikorrari asko eta asko izango direla. Eta azken finean gogoratu, errealitatearen parte, hau da, mugikorrak kalean daude, lanean daude, eskola eta unibertsitatean, hau da, zeuen nerabeek mugikorrak leku guztietan ikusiko dituzte, hau dela eta nola esan seme ez dizut mugikorra erosiko, ez dizut mugikorra utziko. Azken finean mugikorrak errealitatearen parte izan da, zaila da, zeuen nerabei azaltzea, mugikorra ezin dutela erabili. Izan ere, leku guztietatik ikusiko bai dituzte. Beraz, gogoratu, azkenean oreka topatu behar da, hau da, zeuek, nerabeak eta mugikorraren artean. Izan ere, gaur egun mugikorrak geure errealitatearen parte baitira. Izan ere, leku guztietan baitaude. Ondorioz, ezagutza esakontzeko aukera. Hau da, mugikorra eskuan izan da, gailu hori eskuan izan da, zeuen nerabek gai askoren inguruan sakontzeko aukera izango dute. Gehien bat eskola, ikasgela mailan. Hau da, ikastolatik eskolatik irten eta mobilari esker informazio asko eta asko topatzeko aukera izango dute azkar eta mugikorrarekin. Segurtasuna eta harremana. Hau da, mugikorrari esker, hau da, aplikazio desberdina esker, dena den hauze geroago ikusiko du, zeuen semeak, zeuek non dauden ikusteko aukera izango duzu. Hau da, kontrol parental dalako aplikazioa esker, GPS-ari esker, zeuen nerabea, non dagoen ikusteko aukera izango duzu. Azken finean, hau positiboa da. Izan ere, zeuek kontrol bat erobateko aukera izango duzue olako aplikazio desberdinei esker. Hala ere, halako aplikazio batzuk geroagoa ikusiko ditugu. Eta olako ondorio positiboekin bukatzen joateko, hau da, zeuen nerabeen heldutasun maila eta erantzunkizuna. Hau da, ardura. Mugikorreari esker arduratsuak izaten ikasiko dute. Izan ere gogoratu, mugikorra oparitu egiten diozula. Hau da, mugikorra ez da bi egunetarako gailu bat, ez. Mugikorra normalean urte batzuetarako izango da. Hau da, mugikor hori zaindu egin beharko dute. Imaginatu bigarren egunean galdu egiten dutela. Ez, mugikorre hori esker, zeuen seme-alabek arduratsuak izaten ikasiko dute. Izan ere, zaindu beharko bait dute telefono hori. Ikasteko tresna. Hau nahiko ondorio positiboa da. Izan ere, gaur ere eskola askotan eta askotan gailuak eta tabletak erabiltzen dituzte ikasteko aurrean. Hau da, ikasteko orduan. Hor argazkian adibidez, errealitate areagotuaren argazki bat jarri dizuet. Izan ere, gaur egun gailua ikas tresna bat bihurtu da. Izan ere, aplikazio desberdin askorekin,
hau da, ikastresna bilakatzen da, hau da, arkatza, boligrafoa, kuadernoa, baina baita ere mugikorra. Izan ere, gaur egun, errealitate areagotua deritzona, ikastola eskola askotan, ikastoki askotan sartzen ari da. Eta mugikorra dela medio, olako ikas metodologi berriak uztartzen hasi dira. Hau da, ikasketa prozesu hori dinamikoagoa eta erosoagoa izan dadin. Beraz, ikasteko tresna ere mugikorra bilakatu da. Baina, abantailak asko dira, hau da, ondorio positiboak, baina desabantailak ere hor dauz, eta betiko moduan desabantailak ezagutzea beharrezkoa dugu guraso moduan. Ondoren, holako desabantail batzuen inguruan hitz egingo dugu. Desabantailak, hau da, eguneroko arreta galtzea, hau da, arreta galdu eta arreta gure mugikorran beti egotea. Kontrole gabi mendekotasuna ekar dezake, hau da, gure mugikorrak gu kontrolatzea, hau da, mendekotasuna, mugikorra dela medio eduki desegokietan sartzea, eta ziberjazarpena, sexting edo mugikorra dela medio iruzurretan sartzeko arriskua. Hau oso kontutan izan behar dugu. Hau da, isolamendu soziala. Hau da, gainontzekoekaz komunikazioa apurtu, hau da, geure lagunekin komunikazioa apartu eta egun osoan mugikorrarekin egotea. Hau da, mugikorra eskuan eta gure ingurukoekaz komunikazioa ezabatu. Komunikazioa moztu. Hori oso kontutan izan behar duzue guraso moduan. Gero, mugikortasuna, hau da, mobila hartu, jesarri, ohean egon, eta egun osoan ezer egin barik bideojokoekaz orduak eta orduak hor egotea, hau da, gorputza mugitu barik. Beraz, gogoratu, kirola egin behar dela, mugitu, hau ere kontutan izan behar duzu. Askotan, mugikorrak sortzen duen mendekotasun horren inguruan sortzen den mugikortasun eza edo mugikortasun gutxi dalakoa. Pribatitasuna galtzea, hau da, sare sozialei dagokie ordua. Facebook, Twitter, Instagram, gogoratu, sare sozial hauetan argazkia, komentarioak, postak, danatarik konpartitu egiten dala, partekatu egiten dala, eta askotan pribatzitatea galtzen dala. Hau ere guraso moduan kontutan izan behar duzue, eta honen inguruan hitz egin. Facebooken adibidez zer sartu daiteken zer ez. Izan ere askotan gauza asko igo egiten direz kontutan, ondorioak zeintzuk izango diren kontutan izan barik. Beraz kontutan hartu pribazitatea askotan galtzeko arriskua dagoela. Gehien bat sare sozialei dagokienez edo imaginatu WhatsAppetik lagunei bidaltzen diegun argazki batean. Beraz, gogoratu hau jorratu beharreko gaia dela nerabeekin batera. Eta, baita ere, honekin lotuz ziberdelituen biktima izatea, hau da, ziberbullying dalakoa edo sexu harraparien aurrean jartzea. Beraz, gogoratu, ziberbullyinga ere hor dagoela, gure ateetan dagoela, eta sexu harrapariak ere interneten asko dauzela. Beraz, honen inguruan ere hezkuntza garrantzizkoa da. Kontrola baita ere, olako arrisku hauetan ez erortzeko.
olako arriskuak ikusi eta gero, imaginatu, mobila erosteko ordua heldua ala. Izan ere, ordu hori goiz edo berandu helduko da. Gogoratu, hori, telefono egokia zein da, erabiltzeko erraza. Hala ere, nerabeak azkenean telefonoa erabiliko dute, izan ere normalean oso azkarrak dira. Trinkoa, gogorra, erresistentea, segurua eta prezioa gogoratu. Azken finean garestiena ez diozu erosiko eta ez ere merkena. Olako oreka ekilibrioa bilatu behar duzue. Eta askotan ere, eurak izango dira zein telefono nahi duten esango dutenak. Hori izan ere askotan gertatzen da. Telefonoa erosteko orduan. Eta gailuaren konfigurazioa, hau da, ajustea konfigurazioa, gogoratu, datu mugikorrak mugatzea, hau da, gigak edo datuak konexioa, izan ere aplikazio asko dauz, eta datuei dagokienez limite bat jar diezaiokezue. Azken finean, limite horretara helduta gero, imaginatu, giga bat dekozu, ez dakit hilabetean erabilteko. Giga hori bukatzen danean, horraino heldu gari ez, gero zeuek hitz egin eta zeuek ikusiko duzue datu gehiago jarri ala ez. Segurtasun kopiak aktibatu bada ezpa ere, hau da, gailuaren lokalizazioa baita ere, zeuen nerabea non dagoen jakin ahal izateko, hau da, larrialditarako gailua ere aukera hori konfiguratu, ongizate digitaleko sistemak bebai, hala ere guzti hau egiteko aplikazio askota dauz, eta gero bi adibide jarriko dizkizuet. Gurasoen kontrolari dagokionez, eta pribazitatearen aplikazioei dagokienez. Beraz, gogoratu datuen mugaketa eta segurtasun kopiak aktibatu. Hala ere gauza hauek zeuek mugikorra eta ikusi eta gero ikusiko dituzue. Eta pribazitatea, kontrola, gurasoak, azkenean gauza guzti hauetarako, hau da, zeuen nerabeen mugikorra, zeuen mugikorratik erabilteko edo ikuskatzeko eta kontrolatzeko aplikazio asko eta asko dauz. Nik ondoren bizpairu aipatuko dizkizuet. Hala ere onena zer izaten da, hauek frogatu eta gero zeuek erabaki, zein erabili eta zein ez. Adibide gisa, kustodio. Mugikorrari eskaintzen dioten denbora kudeatu. Hau da, egunean zenbat ordu, 2, 3, 4 edo 24 ordu. Joko eta aplikazioetan erabiltzeko mugak. Hau da, zein aplikazio instala dezakete eta zein ez. Eta zeinbat aplikazio, hau da, 10, 12 edo aplikazio kopurua. Interneten zeintzuk web orrialde eta atarietara sartzen diren, eta hauek mugatu edo blokeatu. Hau da, web atari batzuetara sartu ez daitezen, zenbat dei, mezuak, deiak, hau da, zeuen eraben mugikorraren inguruko alderdi guzti horiek kontrolatzeko aplikazio guraso, aplikazio kustodio dalakoa, deritzona. Googleek ere badeko bere aplikazioa, Family Link deritzona, hau da, familiaren gurasoen kontrol zerbitzua, hau da, zeuen seme-alaben gailua kontrolatu ahal izateko olako aplikazioa, edukiak, aplikazioak, denbora, hau da, kustodion aipatu dugun moduan olako aplikazioa. Izan ere, olako adibide moduko bat, nire nerabea egunean telefonoa mugikorra zenbat ordutan erabili duen, zeintzuk web orrialde bizitatu dituen, mezuak, argazkiak, bertan danatarik topa dezakezue. Family Link deritzon kontrol parental edo dalako aplikazioan.
Baina, hau da, guraso moduan bai, kontrola dezakezue, baina seme-alabek ere betekizun batzuk dituzte. Hau da, muga argi batzuk izan behar dituzte, gaueko plan bat, gainbegiratu eduki desegokiak saiesteko, zure dei edo mezuei erantzun, hau da, zeuek deitzen badiozue erantzun behar dutela, hori baino ez, eta gailua mugikorra zaindu egin behar dute, hau da, danaz da gurasoen betebeharrak, hau da, euek ere, seme-alabek, nerebek, betekizun batzuk bete behar dituzte mugikorra izan nahi badute, hori baino ez. Erabilera arduratsua, hau da, zalantzaren aurrean pertsona heldu bati galdetu beharko diote, eta gogoratu berea ere, hori norbaiti argazki bat bidali behar badiote zeuekaz hitz egiteko. Lehen komentatu dugun pribazitate dalakoa. Izan ere, zeuen seme-alaben komunikazioa mugikorrari dagokionez, gurasoekin hartu emon bat izan behar bai da. Hau da, ez da, mugikorra oparitu eta autonomoak dira, ez. Hau da, oreka topatu behar duzuen mugikorra guraso eta nerabearen artean. Azken finean hartu emon bat da. Hau da, 3 alderdien arteko hartu emana. Ta pizkanaka gaurko solasaldiaz bukatzeko, gogoratu. Telefonoa erosi bai, baina gogoratu, doikuntzak, konfigurazioa, lehen aipatu dugun doikuntza edo konfigurazioan sartu eta gogoratu, hauek ondo konfiguratu. Lagundu adingabeari mugikorraren aplikazio bakoitzaren pribazitasuna konfiguratzen eta pribazitatearen inguruko eman beharreko azalpen guztiak. Izan ere, pribazitatea mugikorraren inguruan gaur egunean gauzarik garrantzitsuena bai da. Izan ere, mugikorrak mundu osoa eskuan jartzen bai dio. Eta pribazitatea munduaren aurrean oso garrantzitsua bai da. Teknologia geratzeko iritsi da, tresna, baina aprobetxatzeko erabiltzen ikasi eta hizkuntza zein bizitzan sartzen ikasi behar dugu. Bai geuretzat, bai geure seme alabentzat. Gogoratu ez duzuela debekatu behar, baina bai aholkuak eman behar dizkiezu, zuen seme alabei, muga batzuk jarri, baina muga horiek azaldu egin behar dizkiozu ez, muga jarri eta kitu ez. Mugak jarri bai, baina muga horiek ondo azaldu eta ondo ulertu behar dituzte. Gogoratu, mugikorraren inguruan abantaiak asko direzela. Asko, lehen aipatu dugu moduan. Baina desabantaiak ere, hau da, arriskuak hor daudela. Beraz, hauek azaldo aholkatu eta ondo uler ditzatela. Gogoratu, haien bidelagun, haien lagunak izan behar zaretela. Hau da, seme alabek edo nerabeak, gurasoak eta mugikorrak. 3 alderdi horiek bat egin behar dute, olako elkarlan baten inguruan. Izan ere, esku egokietan, telefonoak edo mugikorrak tresna zoragarriak izan daitezke. Gaurkoz hauze izan da guztia. Eskerrik asko hor egoteagatik kazetaguneko langileak, gogoratu ostegunean ere hitzaldi hau berbera gazteleraz daukazuela, arratsaldeko 7:00 zuzenean, eta YouTubeko gure kanalean badauzkazuela orain arte eskainitako hitzaldi guztiak. Eskerrik asko
hor egoteagatik eta urren arte. Arratsalde ona, egun ona izan dezazuela. Agur!